Madrilen klimaren munduko goi bilera hasi zen egunean, izure kutsatzaileetan liderra den Endesa enpresa espainiarrak tirada handiko egunkari guztien azalak erosi zituen, eta titular bera argitaratu zuten guztiek. Endesak, Madrilen aurkeztu ditu izuririk gabeko gizarte baterako irtenbideak. Independiente deituriko komunikabide digitaletan, esaterako Publikon, Banco Santanderrek ordaindutako izenburuak irakurtzen ditugu. Hala nola? Bankuek 122,2 ordaindu dute sozietateen gaineko zergatan, enpresa ez finantziarioek baino gehiago. Ongi etorri 21. mendeko prentza askatasunera. Venezuelako inteligentzia zerbitzuko funtzionario ohi bat narkotrafikoarekin nahastuta Ameriketako estatu batuetan? Argi dago, narkotzabista bat da. Duela hainbat urte gobernu txabistari traizioa egin izana eta gaur egun Juan Guaidó oposizio-gilearen soldadua dela esatea garrantzirik gabeko xehetasuna da. Beti izango da narkotzabista. Ameriketako estatu batuak, Europar Batasunak eta nazioarteko komunikabide handiek, Latinoamerikako bi herrialdetako presidenteak ez dituzte alakotzat aitortzen, eta egin ordez nahiago dute bi kolpista aitortzea. Juan Guaidó Venezuelan eta Jeanine Añez Bolivian. Horrelakoa da etorkizuneko demokrazia. 22 pertsona hilda, 3500 zaurituta eta 352 begi bat edo biak galduta. Txileko poliziaren ankerkeriaren zifrak dira, bi hilabeteko protesten ondoren. Baina TV Venezuelak eta antzeko komunikabideek nahiago dute Caracasko kaleetan poliziak herritarri eragiten dien tratu txarren eta errepresioaren dramari buruz hitz egitea. Erakusten dituen irudietan, herria 30 pertsona dira, eta tratu txarra eta errepresioa polizia batzuk herritarren ondoan ibiltzen. Eta kontu horietan guztietan ez dezala utz egin etzai errusiarrak. Errusiar jatorriko virus batek Espainiako enpresa garrantzitsuei eraso die, goiburua jarri zuen El País egunkariak. Testua irakurtzean jakin genuen zein ziren enpresa garrantzitsu horiek, bi besterik ez ziren, eta horietako bat Cadena Ser, Prisa taldearen irratia, El País egunkaria bezala. Egia esan, errusiarren hori baino virus informatiko askoz arriskutsuagoak daude. Ameriketako estatu batuak munduan dituen armada pribatua ez hitz egiten digutenean, kontratista terminoa aipatzen dute beti. Baina errusiarrak badira, paramilitarrak edo mertzenarioak direla esango digute. Ohar batean, El País egunkariak Kremlini egotzi zion Libian krisia areagotu izana. Errusiako enpresa pribatu bat, ez Errusiako gobernua, herrialde hartan boterearen leian ari ziren bi talde armatuetako bat babesten ari zela adieraziz. Libia, Afrikako giza garapen indizea handieneko herrialdea zena, orain suntzituta eta bitan banatuta dago. Hori guztia, NATOren esku hartzaren ondoren. Baina horretaz, El País egunkariak ez zigun hitz erdirik ere esan. Prentzan irakurri dugu Iranek akordio nuklearra urratu duela. Baina ez alzen Donald Trumpen gobernua akordio horretatik erretiratu Teherani zigor, presio eta mehatxu militarrak ezartzeko erregimenera itzultzeko? Horrelakoa da botere orotatik independientea den prentza. Duela aste batzuk Felipe VI Espainiako erregea txalotzen zuen Kuban demokrazia eta ideien askatasunarekiko errespetua eskatzeagatik. Ea ulertzen dugun. Demokrazia gaur egun Franco diktadoreak inposatutako monarkia batek ordezkatzen du, eta ez da inoiz erreferendumera aurkeztu. Ideia askatasuna? 6 hilabetetek 2 urte arteko espetxe zigorra esartzen diona errege familia kalumniatzera edo iraintzera osartzen denari. Ondo ulertu dugu?